Ze aspergarria. Aspertuta nago. Margo batzuk erostera joango gara. Bai! Nik dakit herriko denda hoberena. Margo asko ditu. Bagoazen aurrera. Goazen. Kaixo, zer nahi duzute? Espada? Ez. Zer nahi duzute? Margoa behar du. Margo hoberena. Zure duzako margo hoberena. Hau niretzat. Hori, nire dirua. Nire dirua biturten. Tori. Asko zergatik. Tori, tarjeta de crédito eta dirua. Guazen zerbait nagotzera. Bai. Bukatu dut. Eta nik ere. Begira zer egin dut. Ze polita. Begira. Ze polita. Nerea. Margoekin asko ikasten da. Adibidez mundua ezagutzera. Margoekin garuna martxan jartzen dugu. Margoak oso divertigarriak dira eta gauza asko aldira egin. Munduak, aretak eta gauza horrelak. Marrazkiak ere estresatzeko dira, estresatzeko zure momentu txarrak, zure momentu alaiak. Margoak oso divertigarriak dira gurekin jolasteko.